Alez, kaferik hartzen dozu normalian? Bai, gustatzen jat kafetxoa, bai. Da zelan hartzen dozu? Utsa. Abai, uzik. ezebez, azukro dipez. Ezebez. Etxenta asko hartzen da bolan, Ni hementxe konturatuna, solan hartzen da. Bai, gozo. Eta egunero hartzen dozu kafia? Bihar dozu kafia espabilateko edo goixetan edo? Espabilateko bierdo dana, loa. Lo ondo itxia. Bai, da, humiek behan dutxo altzetie. Abai, orduan izango eskatuko guametik ikastolia eta portxu bat berandu. Europa horare hori... Ba horrek hariño ibiltzen dire, igual, Depara gehiago ekin da, gero. Ba, kafe guzteta jat, alternetako, bai, egoteko, kafe xutartzeko, espabiletako, bai, gehiago bat, ba... Holan, gehiago zen bai, hoxe egin, bai. Kafetxua. Bale, zu kafia, adibidez, hau kafia, noa sartuko zenduke, ederra doz, Hartu, zeuaz. Neua sartuko zenduke. Osea, que ya bete dozu, zeure Bai, hori lehentik, bakizu beti, tartetxu tarteko beti gongala, larri, baina Bagaur, astizia dauka, bueno, izten gaitxuena, askori pesteu eukiko. Bueno, gero txe bada. Orduan, esan azu neua sartuko zendukela kafia. Zuk, pizkatxu bat kafetik urten da, akordaten da zara, zuk lehengo bidar, zeura besti bat, taberna baten, ero kafeteri baten entzuzen duan eguna, lehengo bidar, noiz izan zen, gogoratzen duzu? Bai, joe, garrinko jai batzutan, ze forun emoken duen kontzertu bet, eta zein gendun, zinta baten grabe gendun kontzertue. Bai, ze eskixu taldia zen zinta baten grabazio. Da gero, doble pletin egin dut esan lehez, kopizak egin, taberna joainen gerniken jaizetan emoten. Eta emoe ben hor dutxe? Bai, eta pinitxe bien, tabernatan pinitxe bien, eta... Baina hor jaseuek emonda zan. Bai. Eta holan hasi zinen ezagutzen emote? Bai, hola txik, eta gero hori txintie, Bilbon aldu zan, eta Bilbon zabaldu zan, kopizek egin ziren, eta... Zelan hasi grabazio zinen? kutrie, bat amateko donio gordeta, hori... Eta lehenko bidarren zuzen dunean, zer sentitzen da, norberen abesti bat, inoraz izenian entzuten duzunean. Lotza apurbet. Zu lotzatu, ez da zilizte. Bueno, apurbet. Bai, raro egin da, azikera baten raro egiatzu. Raro egin da nobera musiki eta barnetan pinkie, ez? Azikera baten, esatezu, koño. Ostras. Hostias. Bai, beste talde batzuk edo beste grupo asko entzun dezauz, zeukin mille, bai, eta barran birri etxegen dunien. Ja, norberan entzutia hostia, esatezu, kontxo. Ez da, Bai, da. Eta gentiak zelan hartuko da benbe, bai. Hori da, bilu gizu. Hau atala, gentie, bai, ja. Ondo, txarto, edo, bueno, arpitxarrik izpazu ikusten bajoen. Lehen esan duzu letrak astuten jatu zela. Bai. Inoiz. Eta letria astuten duzunean, eitzen dut zazula gentiari, venga, abestu zeue. Bai. Egezenetan egoten da jenti, igual, kontzertu txikize direnien eurrin egoten da jenti. Ordenez, batzuk... Bai, hauskatu ikin da lehenengo silabia, ordenez, batzutan atraspe hori ezu. Zaretien joaten maiatzu, eske da, hain dator segiduen joaten maiatzu, txatu etorten unea baten, ez? Eta kontzertu holan bere ziren batzuk, benetan gogoratzen dozen zen, ostra, hau kontzertuan itzako izan zen la leche. Bateko gogoan, hirugarren diskoa ataken duen. Guasokarako ataken duen diskoa eta 10 egun harin jau, ataken duen saltzen. Eta aurkezpen hauk egin duen bertan durango guasokan. Eta, claro, kontzertu urtean genduen, hirugarren diskoa eseten da, gezenetan, hostia, ametik edo gora goiez, edo... Eta bilurregaz urtetazu, gara, aurkezpen nien. Eta urten gendun, da jentik disko barrezko abesti guztizik jaki bazen, da izen zen, guretzako subidua bat, gogatzeotea sokiek bakizuz lan dekone, berantza handekone rampie, egaz bajatu gendun, osea, saataka, increíble izan. Uli petente, esaten dara. Alez, da nila hainbeste kontzertu zuke mondozu zen, baina badago bat, adibidez, ez da, zuk zer daukazu, bilustiaz. Hau esan berdenzun. Zeuk itxosu, berotuta zau. Bueno, ez dute, hogeta marrutin birruiten inote, Bueno, hori bekitsi da, igual urtin birritxanen berzen duke, ez? Bai, hombre, behin gogoratzen dut gerniken ene, bala, errezen. Erritxan bertan. Familie guztie, aike, ama, danak bertan. Ama, ondo izu, jaztan. Ondo. Jazta. Ja horreglas konpondure banda. Gero bigarna, izan zirkunstantzi diferentik izan ziren, ez da. Kontzertu bera berraro izan zen, bero asko jeban, eta momentu baten, entorreaten, kalentu izaten, datanak endu bizen eban, eta gero birala izan, baina ondo, impulsibua zara eta holan urte bai, ez da, exhibizinionako gogorik egotenik ez lako guzenik, ez da,
Jente batzuk egon antzik hartu bien, ez? Holan, urte utzun eta listo. Eta ordutik nahi izan dugu, bilustu zeinean, igual ligateko, bai, ales. Liga. Bilustu zeinean, ez jatzut horrein horrezaten, ales, bueno, zer, oie, danetik, dago, gustaten danik. Ez da zeuki ordutik igual olako gehiago, ez zito gehiago, edo. Ez zito gehiago inoz, zona, ondo da gizu. Hori zerte inozu. Bueno, egozan uneda bat, jentien neskan begiradie, batzun begiradie, aztertzeko moduko aizetezala. Ze hor ja, normal begitzu duen neska batek eta ez dugu zu horre. Batzuk begitute binera batera esatezen duen, honeke, zein neu, ikusi nau, ikusi gure nau. Impactata geratu da, xokian geratu zala. Bueno, ale, zuk zeure musiki etxen duzu, baina, zuk normalian, ze musika entzuten duzu? On. Bai. One, Carlos Rivera, Zoilo... Benetan, oza, zagoz, reggaetoia estopera. Umiek itxartitetan nien, musika portxu eta aixe. Kotxin zoa izen nien, eurek aukeratut nabe. Ez zera zatu zinen, eurek ipin nabe. Eurak aintzen dabe. Bai, ni neutzako rock and roll klasikoa. Lengua eta portxu bet modernoa agertzen badabe, bai, ez? Baina, oin nabilikon... Ez que, ni badakit ganera, katzun bat. Igual egunen baten gatibu, kolako zeo zer, ja, dana modernizaten azten da, beretan... Baki ganera, TikToken bebiltzen zarela. Bai. Zure alabiaz, zelan etxen duzu, bueno, ez que oin umiek eta neskak gara butile, neskak ezagoa, berba, egitzue TikTok egitzue, berba. Osa, ez da bakarrik paretan dila, ez egitzue, aita, zer? Eta, aquí ega. Musika talde bat ingo bazen, imagina, ontsa guzuz amazazpi urte, da musika talde bat nahi dozu sortu. Barriro rokengo zenduan edo zeo zerria modernotxu haua? Hombre, hau musik izan existitzen lehen. Baina ontsa ukizkero amazazpi urte. Ontsa ukizkero amazazpi urte, bai, Euskalduna. Euskalrolloa. Edo trap, edo lako, ez askoru. Kalien neik nana, zen lehen kaleko musik entzutezan, ez? Diferenti da, zen lehen... Oin gomeko gazteik igual ez da urartuko, baina nauzitxua gana, bai, ez? Lehen edo punkize zinen, edo heavy zinen, edo popa zinen, edo rock and rolleu zinen. Oin ez da hori, ez? Oin ez da hori. Eta oin ege kalien entzuten da musikie landu egin da. Eta euskal talde barrizitan hori isla hartzen da, bai. Eta, ni usteot, bai, baina balanda guzti baterizen asunto eta hori... Bai. Bueno, txumpa baterizaz. Bai. Zini guzteteat base hon bat, bajue funkize. Funki moderno txue igual nengoneke. Funki moderno. Bueno, ez da berandu sekula, ontxe berandu zuen. Bruno Marxen tipo bat. Bruno Mars, bueno, ondo, Bai, joe. Igual urrengo diskoa, les? Egoten die, zertzela, esaten da moen egoten die, Euseta, dantadik ikusten da, ez? Alez, zerren berda, azkenengo galderia, hemen daukaraz berbetan, azken maitxe eta azke bizitzeko. Horixen, zerren berda? Lehenengo sinestu. Gero noberan komplejo eken du. Fuera. Hori garrantzitsuena, Bai. Norberen buru maitxe. Norberen buru maitxe. Danen ganetik. Bai. Eta... Hombre, oin kasu ezeko nintzeke bai LGTBI esango guzta. Bai. Kasu horretan, noberan seksualidade gazbe... Norbera egon konforme. Horixen. Eta hortik aurrera hasi. Eta azke izan. Eta pentsamientuen esan nien naturaltasun batera joatzen bazo bizitzen azkenin zeusara eta zeuen bizara eta azke sentitzera. Ederto, Ales. Norberen buru biluztu, maitxe eta azke izan. Bai, exactamente. Inokin baino nobera gein. Listo. Ales, placer bat izan da kafetxu hartizego. Laburren jat, bueno. Baina ja, junen berdu. Así que, urrengun hartuko. Ederki, kafea.